Gauza triste bat publikatzeko kantatzera naiz abian. Horra zer berri zabaldu zaukun berriki Euskal Herrian. Laguntza faltak berekin duen pairamenaren erdian. Hiru gizonek beren bizia galdu dutela mendian. Ez ziren gure arrazakoak mendian galdu direnak. Jenko jaunaren bistan ordea anaiak gira dedenak. Kolorez beltzak izanagatik heiek ere ama banak. Bertzek bezala sofriturikan mundu untara temanak. Afrikatik anunatzatozin eginik bide luzea. Ezin jasan azuketen nonbait herriko ezin bertzea. Beren bizia hobetu naiz goxez ta hotzez hiltzea. Basiziek gorenaz dute holako eriotzea. Diru zuten laguntzaileak bazituzten bainan zonbaiten karitatea egiten da dirutxe. Hartarik kanpo axola guti bertzen harima gorputzet. Gauza horrek nau oroitarazten Judasez eta Jesusez. Ezin bertzea berekin dauka betitik herri pobreak. Hango jendea irriatzen du bizimolde bat hobeak. Haren ondotik zabiltzalarik hil dira toak abeak. Ai ezpeletan aurten nolako primaderako loreak. Basiziak gerizatzeko badute lege bipili. Eietan zonbait iztatzeko ez du gizonak perili. Eta
jendean norbaiten faltaz, mendian goseak hili. Lege horien sustatzaileak gelditu dira isilik. Boteretsuak ilargiraino igan zaizkigun orduak. Neoiz bezan bat injustizia ikusten dugun munduan. Batzu dirutan emokatuak gako guziak eskuak. Eta bertzeak ogia galdez biziaren irriskoa. Dirua deno gure nagusi ikusiren da olako. Aberatsentzat atekak zabal ertsi pobrearen dako. Iduritzen zaut gizona bada erreprotxurik gabeko. Bidea libro behar lukela nailekora joaiteko. Arrotz horiek horrela hiltzen ikusiz gure artean, nola eduki egin dezakegu kontzientzia bakean? Horroik gaitezen, atxalde batez, Galbarioko gainean, gu guzientzat hil izan zela Jesus gurutze batean. Jesus maitea otoitzez